San Antolin jaiak ate joka ditugu. Lekitarron zatain garrantzitsuak diren festak domeka honetan hasiko dira eta ekintza pila bat izango ditugu jai zoragarri hauetaz gozatzeko. Urtebete onda jai batzordia lantzen San Antolinak, 8 eguneko egitarau anitz hau, eta gitxi gora bera, 70 ekintza eukikoz urrengoko datorren domekan hasi, eta urrengoko hien 8 arte. Aurretik abuztuaren 31an, jaiekin lotutako hainbat ekintza egingo dira ere. Besteak beste, plazaren apainketa, futbola eta senegaldarren jaia. Eta domekatik aurrera beste batzuen artean, kuadrilen bajada, herriko taldeen ekintzak, txapelketak, esku-pilota partiduak, ikuskizunak, su artifizialak edota kontzertu oso bereziak ikusi ahalko ditugu aurtengo jaietan. Eta noski, antero ere gurekin izango da. Eta jaiei hasiera ematen dien txupina botatzeko ardura... Lekitxo kriston herri jaukaula, kriston jentia, musikos beteta, artistaz beteta, jentiak parte hartzen da bena, deporte arluan, mila lekutan, da hau mantenduen berdoula urtiak aurrera behira. San Antolinetako egun jendetsua antzar jaiarekin helduko da. Bestalde urtetik urtera antzar mekanikoa aukeratzen duten kuadrilla kopurua goraka doa. Iaz, joera hori argi ikusi zen. Lehenengo aldiz antzar mekanikoa aukeratu zuten kuadrillak gehiago izan baitziren antzar naturalen gainetik. Kuadrilen 72% antzar mekanikoaren alde agertu zen. Zehazki parte hartu zuten 90 kuadrilletatik 56. Antzar jokoan parte hartuko duten potinetako kideek izena ematean, edozein jarrera sexista, sexual, homofobo edota transfoboren aurrean jarrera aktiboa izango dutela dioen konpromisoarekin bat egin ahalko dute. Eta potinerako bandera bat eta zapiak banatuko zaizkie. Jaietan zehar, baina bereziki irailaren 5, 6 eta 7, segurtasun neurri bereziak hartuko dira. Orokorrean, osasun, segurtasun, garraio publiko eta garbitasun arloak indartu egingo dira. Jaietako egitarauan aurkitu ahalko duzue besteak beste garraio publiko zerbitzu berezien inguruko informazioa eta baita gainontzeko neurri bereziei buruzkoa. Ambulantzien postuak, aparkaleku guneak, telefono baliagarriak eta baita eraso sexisten aurrean zer egin behar den. Kaliak, gabak eta jaiak danona tiraz. Indarkeria matxistak Euskal Herrian areagotzen jarraitzen du. Arazoaren larritasuna agerian geratzen da, kontutan hartzen dugunean kasu guztien kopuru txiki bat besterik ez zaigula heltzen. Baiezkoa, askatasun eta desiotik bakarrik da bai. Akosatzia ez da legatzia. Baina jai giroan, oraindik ere, permisibitate handiagoz begiratzen dira hainbat gizonen jarrera matxistak eta emakumeen jarrerak. Emakumeen jarreak ordea, modu zorrotzagoz eta aurreiritziz beteta epaitzen dira. Emakume zein gizonek ongi pasatzeko eskubide bertsua izango ez bagenu bezala. Erasoen aurrean, tolerantziarik ez. Ez badao baiezkorik, ez eskua da. Eraso eta jarrera sexista bako jaiak nahi duz. Jaigiruan be, atxekilak sobran. Jaiak bizi bardintasunian. Gora ligote osanua. Jaizetan be, aske bizi eta gozatu. Aurten, ekimen berezia jarri da martxan lehenengo aldiz.
Festak herritar guztiek gozatzeko eta hauek inklusiboagoak izateko asmoz neurriak hartu dira. Udalak txartel bat banatuko die, behar bereziak dituzten aurrei, askotan ilaran egotea ezinezkoa izaten baitzaie eta txartel honekin barrakagunean eta baita jaietan egongo diren puzgarrietan sartzeko lehentasuna izango dute. Txartela eskuratzeko eskaera egin beharko da Legitoko udaleko gizarte zerbitzuetara etorrita. Era berean, zaratarekiko hipersentsibilitatea duten aurrek ere barrakez goza dezaten, ferialariek irailaren 2 eta 7 arratsaldeko 5 7 feriagunean ez dute musikarik jarriko, eta beraz, feriagunea isilik egongo da 2 orduko tarte horretan. Jaietan egunez egun izango ditugun ekintzekin uzten zaituztegu. Ondo pasa San Antolinak, eta gogoratu, jaietan ere, aske bizi eta gozatu. Aidien doan mozue, zeuretzat polike, hartu eta egin eizu zeurie. Itxaropenaren truke, danadaroa de balde, zabaldu eiotzazu zeure atie. Aidien daugalderie, zutan ambientie, zeiztazu polikere zetzik esan. Noizitzaliko zainago, barrutik jatorten zu hau, badakizu zer eskatzen etorri